gaztea hau. Monja gaztea. Duda bat izan dugu, apaizarena, bai, hori sotana da, baina hau zer da? Bai, mojak, hau olakoa eramaten dute. Monjako lakoa ematen Eta dute. izena nola du honek? Eta honekin gainera. Hau ere sotana da? Bueno, bai, habitua. Habitua. Nork esan du habitua, nork esan du Eta habitua. honekin da ondo nijoa, Pello. Hau ez du ematen Bai, hoi disimulatuta daukazu. Hola tapauko, Bai, Bale. Eseri gure sofan lasai, Pello. Bueno, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo. Zer moduzko bizimodua gara mazue, arantzazu, Pello? Lasaia. Bai. Hitz batean esateko hori izango litzake. Hain lasaia alda. Bai. Bai? Ez du asunik gabea, esan nahi du horrek lasaiak eta, bueno... Estresik eta ez daukazue? Ez da iritsi. Ez da iritsi, ez. Araño, bizimodu lasaia da, ona da? Nik uste behiatz. Lehen galetu dizu, adibidez, ea Pello WhatsAppik eta baduzun. Eukin un hasiera, baina utzi nun euro, ze estresik ez den nahi. Eta hor hasi ziren WhatsApp ez, hasi ziren estres denak ez da. Bai, eta boi, fuera. Hango pakea bestelakoa da, eta primeran nago. Esan dugu 10 urte zenituenetik bizitzarela zu arantzazun. Bueno, bai, tartean ikasketak egiteko, Gernika ondoan foruan 2 urte, eta 3 oliten, baino gainerakoa esateko Arantzazun, txintxo eta formal. Eta zure familia zein da, orain, Pello? Gero eta edade gehiagoko frailiak, eta horrek bere bentajatxoak baditu. Orduan, bata bestearen ganako bizi behar dugu. Ezin gera, ni gaur mendianiak eta ez ikusi behar dugu, aber zer dagonan, eta haien anparoan bizi gera denok. Eta beste bentaja bat dauka, ez gara aserretzen, beti humore honean gaude. Begira ze hona hori, posible alda hori? Aserretzen diena gehiena gu ere gazteak inanean bai. Baina hango edadearekin, oain ez dago aserreri. Indarra ere behar da, aserretzekota. Primeran biziki hola. Orain ere, seguru zure anai hauiek denak zu ikusten hariko dira, telebistaz? Bueno, batzuk bai. Zerbait esan nahi diezu, badez bada ere edo... Eoteko lasai. Bai, holaxe primeran egon naizela hemen, eta Arantzazu toki ederra dela. Hemengo saltzak ikusita. Agur bat idaliko diegu. Ez esan nahi diezu, zurinezu? Arantzazuko frailei? Bai. Aupa! Arantzazuko fraileentzako muxo handi bat nire partetio, eta oso ondo zainduko deu Pello. Hori da, ez zaitez ez azkezkatu, ez preokupatu ezertaz. Julen Antxon, egia da zuek izeba badezutela monja. Bai, oinatin. Bai, oinatik izeba monja. Bueno, da gure aitaren izeba monja. Baina bai, izeba monja guretzat. Nola izena du? Sor Fermina. Te paso saludauko deo? Bai, ze haiek ere gaur ikusten dute. Bai. Enunda, Sor Fermina! Hemen hau Julenekin da Antxonekin. Muxo handi bat baita ere, oinatiko monjantzakore bai. Denak saludatu ditugu. Orain jakin nahi duguna da, Pello, eta ja ofizialki elkarrizketarekin hasi aurretik osasunez eta zer modu zabiltzan. Primeran, ondo zainduta, esango nuke, bueno, bentaja bat ere badaukagu fraileok, beti ordu berean gozaltzen dugu, bazkaltzen dugu, afaltzen dugu, loaldia ere bai, eta oso metodikoak zarete horretan. Bai, jeki ere goizeko 7:00 gutxigon, antxegera ja tente, eta orduan horrek berak egiten du, gero, janaria ere garbia dugu, eta horrek mantentzen gaitu. Eta lehen esan duguna, gero humore honak asko egiten du, Hori ere sendagai ona da, ez da? Bai. Zein gaitzen aurrean. Venga, hori jakin da, eta denak ja ondo gaudela kontutan izan da, gozen beti bezala Pello Zabalaren ibilbidea ikusten. Fraide Frantziskotarra, musika aditua, eguraldi gizona, konposatzailea, euskal idazlea, irrati aurkezlea. Bekatu alitzateke Pello Zabala etiketatzea. Amezketan jaio zen 1953ko ekainaren 2an. Ume azkarra zen, 4 hankatan zebilela ikasi zuen irakurtzen amak erakutsita. Eta liburuak inoiz ezazkio falta bere ohe ondoko mailan. Betidanik Arantzazu oso leku berezia izan da berarentzat. Txikitan ezagutu zuen, eta ezagutu bezain pronto maite mindu egin zen. 10 urterekin joan zen hara bizitzera gaur arte. Leku hain magiko eta xarmangarria jendeari ezagutzera emateko hasi zen Euskadi Irratian lanean. Lehenengo klasikoak gaur saioari jartzen zion ahotsa, eta geroago eguraldiaren iragarpenarekin ausartu zen. Saio mordo bat egin zituen musikari, eguraldiari eta tenporei buruz.
Betidanik galdera bera egin izan diote. Zenolako negua edo uda izango dugu, Pello? Erantzuna ematea bada bustitzea. Musikari aparta ere bada, organoa eta pianoa dira bere musika tresnari gustokoenak. Txiki-txikitatik jo ditu gainera. Arantzazuko santutegian bera organoan entzutea, zeruan egotea bezalakoa da. Gizon, jatorra, jantzia eta jakituna. Jota guztia dauzkazu, Pello, ongi etorri!